Bai, golpe oso gogorra, ez? Uste dute, bueno, partida hasiera ez dela txarra izan, baina lehenengo gol horrek min handia egin digu. Azkenean, hasiera baloi errezak galtzen, beraiek kontraerasoan min asko egin digute, eta bueno, uste dute partiduko gako hori izan dela, ez? Zeren, bueno, lehenengo gol horrek min ikaragarria egin digu. Bigarren zatian, aleindu era batez ere kanpotik erasoak sortzen, eta naiz eta hobeto egon, partidua galduta zegoen, eta ikasi behar da, buelta eman egoerari, naiz eta lehenengo jardunaldia izan, eta lan asko daukagu. Bai, azkenean golpe gogorra, markagailua oso nabarmena, eta lana daukagu, azkenean naiz eta lehenengo jardunaldia izan, gaurtik hasi behar gera buelta ematen, zeren hurrengo partidua etxean, beste itxura bat eman behar dugu, beste joko bat, beste intentsitate bat, eta batez ere beste markagailu bat. Vale.